paraíso berria zale. Atlantikoa internetik gabe isolaturik zeharkatzea kauza handia da. Atzetik oraindik ere sikario bat daukat, baina zer nahi duz izatea, bidaia ederra ari da esaten. Ez naiz batere profesionala eta gaurko tamez batere lorik egin gabe egiten ari naiz. Etxean esaten ziguten, aurrena beharra eta gero farra. Baina festa aurreratu delakoan nago. Nire lagunek duela lau urte Olimpiar Jokoetan grabatu nituen bideotaz gogoratzen duten bakarra da, bideo bat total eginda grabatu nuela. Aurten ez dut akatzura errepikatuko, baina bideo hau grabatutakoan bi garagardo berdinduko ditut, Dream Girl eta Bad Boy. Izena ez aldira apur bat sexistak, zergatik ez Bad Girl eta Dream Boy? Bidaia hasi baino lehen irakurri nuen, gay, lesbi, trans eta bi kolektiboetako kide bat gutxienez hiltzen dutela egunero Brasilen. Tradizio omen da, alaba lesbiana dela konturatu eta aitak berak hortxatzea. Panorama penagarri hau ikusita, galanta litzateke Olimpiar Jokoetako podioetan musu gay eta lesbiano lizun-lizunak ikustea. Galanta litzatekeen bezala, Euskal Derbi bat bukatu eta maitaleak diren Realeko eta Atletikeko bideokalari musuka ikustea. Behar bada, hau guztia garagardo gehiegi egiten duen norbaiten fantasia bakarrik izango da. Aio berria zale!